Gago Ikoitzarrez, EH Bilduren legebiltzarkidea eta hezkuntza idazkaria, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, bai. Hezkuntza itunari buruz luze arituko gara elkarrizketan zehar, baina lehenik eta behin aktualitateari begira ere jarri behar gara, eta besteak beste Eskoziako lehen ministroak independentziaren eztabaida lehen lerrora ekarri nahi izan du, berriro beste referendum bat egitea proposatu du, Londresen baimenik gabe ere egiteko prest agertu da. Gurera etorrita, horrelakorik, aukerarik ikusten duzu horrelakorik egiteko? Uste dut badela masa sozial nahikoa eta nahiko bagenu ere badela masa politiko nahikoa horrelako erabakiak hartzeko, izan ere guk Eskoziari oso begionez eta inbidiaz begiratzen diogu eta iruditzen zaigu burujabetzaren eta erabakitzeko eskubidearen aldeko dinamika guzti hori eta borondate guzti hori gurera ere ekarri barko genukela, Eusko Legebiltzarrera ekarri barko genukela, eta horregatik Eskoziako agintariak egin berri dituen adierazpen horiek oso begionez eta esperantzaz ikusten ditugu. Izan ere, iruditzen zaigu demokrazian sakontza besterik ez duela nahi Eskoziako herriak, eta horren erantzuna da Eskoziako agintariak egin dituen azken adierazpen hauek, eta espero dezagun gurean ere horrelako adierazpenak entzutea gure mandatarien ahotik, bai. Burujabetzarekin lotuta azken asteotan ere izan da Inigo Urkullu lehendakariak egindako Korsikarako bidai ofizial hori, eta bertan Korsikatik eskatu zion Espainiako gobernuari estatuaren eredu berri bat lortzeko urratsak emateko. Zenola baloratzen duzu Eusko Jaurlaritzaren jarrera gai honekiko? Iruditzen zaigu Inigo Urkullu karrera atzera urrats bat eman duela eta beto eskubidea Madrili eman diola, Espainiar estatuari eman diola beto eskubidea, erabakitzeko eskubidearen beto hori Madrilen kokatu duela, eta guk eskatuko geniokena Urkullu lehendakaria da fidela izatea Gasteizko Legebiltzarrean, Eusko Legebiltzarrean adostutako horri gehiengo politiko osoz, gehiengo politiko handi batez, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk adostu genuen, oinarri eta printzipio batzuk aurreko legegintzaldian adostu genituen, gainera, printzipio horiek aberastu egin zituen ondoren Podemosek ere, eta hori Legebiltzarraren mandato bat da, Urkullu lehendakariak berak bete eta garatu beharko lukeena, eta orduan guk beto eskubide hori Madrilen jarri baino, Euskal jendartea entzun dezan, Euskal Alderdiak entzun ditzan eskatuko genioke, eta beraz, burujabetzarako erabakitzeko eskubidearen bide hori urratu dezala eskatuko genioke noski Urkullu lehendakari. Azken finean, demokrazian sakontzea delako eta ikusten ari garelako, demokrazian sakontze horrek eta erabakitzeko eskubide horren garapena dela benetan Europako demokrazia aurreratuenek garatzen dituzten bideak, eta beraz, herri aurreratua izan nahi badugu hortik etorriko dela ere gure demokrazian sakontzeko bidea, noski. Eguneko beste berrietako bat bada, Ernaiko 7 gazte auziperatuak izango direla, izaten ari direla gaurkoan. Zer espero duzue, zer irakurketa egiten duzue? Guri iruditzen zaigu deskalabro bat dela Ernaiko 7 gazte hauen kontra gertatutakoa. Urtebete atzera baldin bagoaz gogoratu behar dugu, honen jatorria datorrela, Ernaik Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan hainbat mobilizazio antolatu zituelako. Gogoratu behar dugu ere mobilizazio horiek gazteen bizi baldintzak aldarrikatzeko mobilizazioak zirela, normaltasun osoz garatu ziren mobilizazioak izan zirela, eta azken finean edozein gaztek aldarrikatu ditzakeen gauzak aldarrikatu zirela, ez, manifestazio horietan. Etxebizitza duina izateko eskubide aldarrikatu zen, lan baldintza duinak izateko eskubide aldarrikatu zen, ikasteko baldintza duinak aldarrikatu zituzten gazteek, eta ikusi genuen bestalde, ertzaintza nola oldartu zen gazte guzti horien kontra, ez da? Gainera, gogorarazi behar dugu eta ezin dugu ahaztu 60 gazte inguru izan zirela zaurituak mobilizazio horietan, ertzaintzak 60 gazte jipoitu zituela, eta horren ondotik etorri zen 8 gazteren atxiloketa, eta gaur epaituko dituzten 7 gazte horien epaiketa bera, ez da? Guretzako ez dauka ezanka ez buru, gaur goizean dozenaka gaztek bildu dituen kontzentra horretan ere gure babes eta elkartasuna adierazi diegu Ernaiko 7 kide horiei, eta azken finean egiten dugun irakurketa da badela sektore bat kriminalizatu nahi duena benetan mugitzen den eta bere eskubideen alde borrokatzen duen euskal gazteria, eta gure ustez legitimidade guztia du euskal gazteriak bere aldarrikapenak mahaigaineratzeko, kaleratzeko, eta benetan bizi proiektu duin baten alde borrokatzeko, eta horregatik guri epaiketa hau inondik inora ez zaigu legitimoa iruditzen, eta horregatik berresten dugu Ernaiko 7 gazte hauen aldeko elkartasuna eta babesa noski, bai. Hezkuntza itunari buruz, astelehen honetan bertan bildu zineten hezkuntza akordioaren jarraipen batzordea, zer moduz doa akordioa?
Bueno, nik uste dut, akordioa hasi besterik ez da egin. Aipatu didazun bezala, astelehen honetan hezkuntza akordioa garatzeko jarraipen batzordea bildu zen. Bertan, hezkuntza saileko ordezkariak Bildarratz sailburua buru eta baita akordioa babestu genuen lau alderdiok bildu ginen. Eta nik uste dut, bilera hori oso modu honean joan zen bilera bat izan zela, eta iruditzen zait ere oso albiste positibo bat atera genuela lau alderdiok bilera horretatik, eta izan zen lau alderdion konpromisoa berrestu genuela, sinatu genuen hezkuntza akordio horren alde. Beraz, nik uste dut asteleneko lehenengo bilera hori, jarraipen batzordearen lehenengo bilera hori, oso positiboa izan zela esaten dudanagatik. Akordio horren aldekotasuna bozeramaile guztion ahotan berrestu genuelako, eta beraz, akordioa esan dezakegu bizirik jarraitzen duela, akordioaren hasieran besterik ez gaudela, eta borondatu dugula lau alderdiok eta hezkuntza saila ere akordio hau bururaino eramateko, eta egin dezakegun balorazioa positiboa besterik ez da, bai. Dena den udaren ostean, ez, egitekoa zen jarraipen batzorde hori, baina aurreratzea eskatu zenuten, zergaitik? Bai, adostu genuena lau alderdion artean izan zen jarraipen batzorde hori 3 hilabeterik behin bilduko zela. Beraz, hezkuntza akordioa bera legebiltzarrean apirilaren 7an adostu zenez, ikasturte honen bukaeran egin barko litzateke jarraipen batzorde horren lehenengo bilera. Dena den, badakigu hezkuntza saila ez dagoela geldi, eta hainbat erabaki hartu behar dituela egunerokoan, eta erabaki horiekin agian gaizki ulertuak egon direlako tarteko, agian erabat konpartitu ez ditugulako, iruditzen zitzaigun akordioa babestu genuen alderdiokin partekatu behar zirela. Eta hori dela eta erabaki genuen batzorde hau deitzea, batzorde hau konbokatzea, eta horregatik uda baino lehen bilduko da, baina nik alderdion artean dugun girona azpimarratu nahiko nuke. Izan ere, konpromiso hartu bagenuen ere 3 hilabeterik behin jarraipen batzorde hau bilduko zela, iragan astelenan bildu zen, baina jada badugu beste data bat jarrita uda baino lehen berriz ere biltzeko, eta benetan akordio sendo honek, eta oso mamitsua den akordio honek, badituen erpin guztiak nola kudeatuko ditugun denon artean modu ahalik eta egokienean erabakitzeko. Beraz, iruditzen zait lehenengo bilera bakarrik izan dela, aurreratzea eskatu genuen, hala suertatu zen astelenean, eta iruditzen zait dela, izango dela aurrerantzan ere eramango dugun sintonia. Bai, ematen diren gaizki ulertu horien artean esaterako bazegoen ikastetxeen planifikaziorako hezkuntza sailak proposatu zuen dekretua, kritikoa agertu zineten horrekin, xehetasun falta dela eta eskola publikoaren aldeko apustu argiagoa eskatzen zenuten, eta hain zuzen jarraipen batzordearen bilera horren ostean, asteleneko bileraren ostean, EAJak iragarri du bertan aldaketak egingo dituela. Zein ekarpen egin du EH Bilduk honetan? Bai, hemen gertatzen dena da, aipatu da bezala, hezkuntza sailak egunerokoan erantzun behar dio dituen kudeaketa administratibo guztiei, eta eskolak ez daude itxita, ez daude gure zai, hezkuntza legea noiz etortzeko, beraz, egunerokoa kudeatu behar du. Eta egunerokoaren kudeaketa horretan etorri zen legebiltzarrera, aipatu didazun planifikazio dekretu horren zirriborroa. Eta beraz, guk nola ez, sakon aztertu genuen zirriborro hori, dekretuaren zirriborro hori sakon aztertu genuen, eta iruditzen zitzaigun hobetzeko bazuela parada, eta gainera bazuela hezkuntza akordioan jasotzen ezen espiritu baten falta. Eta hain zuzen ere da, Euskal Eskola Publikoa gure sisteman izan behar duen lekuaren inguruan zehaztasun gehiago faltan ditu dekretu zirriborro horrek. Hori dela eta guk, ditugun bide ezberdinak, erabili ditugu gure zalantzak eta gure kexak maigaineratzeko tartean, Bildarratz sailburuari Neronek galdetu nion kontroleko osoko bilkura baten, dekretu honen inguruan, eta jarraipen batzordean ere, astelenean bertan, dekretu honen inguruko gure kezkak eta zalantzak eta iradokizunak noski maigaineratu genituen. Hezkuntza sailaren aldetik jaso duguna da borondatea alderdi ezberdinon ekarpenak jasotzeko, eta beraz, datozen asteetan normaltasunez dekretu hori egokitu beharko da, dekretu horren gainean zehaztasun gehiago idatzi beharko dira, eta beraz, guk espero dugu, eta hala uste dugu zintzoki, hezkuntza saila gure ekarpenak barne bilduko dituela bertan, eta kasu egingo diola, men egingo diola hezkuntza akordioan adostu dugun horri dekretu honen garapenean ere. Beraz, zalantzak argitu
amaitutzat ematen ditugu gu dekretu honi dagokionean behintzat. Apirilean lortu zenuten, ez, alderdi politiko gehiengoa, itunaren zirriborroan akordio zabala, baina kritikatu izan zaio horixe bera, ez, argitasun falta, momentuz ez dagoela gehiegi argitasunik, baina horrek ez dakitzen bateraino kezkatzen zaitu zuten, ala esan duzun bezala, hasi besterik ez den bidea denez, aurrerantzean ere gauza guzti horiek argitzen joango direla. Bai, gaizki ulertuak edo gaizki ulertzen diren gauzak guk oso tentuz aztertzen ditugu eta gure egiten ditugu egon daitezken kexa guztiak. Izan ere, norbaitek adierazten dugun hori ulertzen ez badu, iruditzen zaigu hein handi batean izan daitekela guk txarto azaldu edo adierazi dugulako. Eta hezkuntza akordioa lortzeko prozesu guzti honek, 6 hilabete luze iraun duen prozesu guzti honetan guk gure buruari aitortza bat egin genion eta onartu genuen agian ez genuela behar bezala transmititu hezkuntza akordioa lortzeko bide guzti hori nolakoa izango zen eta legebiltzarrean alderdien artean egiten ari ginen prozesu hori noruntz zijoan, ezta? Eta beraz, hein handi batean ulertzen ditugu akordioaren gainean egon diren kezkak edo prozesu guzti honek izan edo sortu dituen ezin egon batzuk. Izan ere, badakigu hezkuntzaz hitz egiten ari garela, etorkizuneko belaunaldiez hezkuntzaz hitz egiten ari garela, eta beraz, gauzak ahalik eta hoberen, ahalik eta argien azaldu behar ditugu. Eta berriz dinot, aitortu genuen bere momentuan, agian ez ginela behar besteko argitasunarekin ez genuela azaldu prozesu guztia nolakoa izango den beraz, erabat legitimoak egiten zaizkigu egon daitezken kezkak, eta etxerako lanak egite bidean, espero dugu, hemendik aurrerako bide hortan ere argitasun gehiagorekin saiatza azaltzen, zertan ari garen, eta egon daitezken kezka guztiak modurik egokienean argitzen. Zer esana eman zuen baita ere hezkuntza sailak Googleekin egindako lan hitzarmen akordio horrek hezkuntza ituna aurratuko lukeela adierazi zenuten zuek eta mozio bat aurkeztu zenuten legebiltzarrean, zertan da afera hori? Bai, hemen berriz dinot, ezta? Hezkuntza sailak egunerokoari erantzuten behar dio, eta beraz, egunerokoan erabaki asko hartu behar ditu, gure hezkuntza sistemak aurrera egiten jarraitu dezan. Hezkuntza akordioa onartu eta ondoren jakin genuen publikoki, naiz eta aurretik sinatua zen, baina jakin genuen publikoki apirilaren 2. aste hortan, Googleekin hitzarmen bat erdietsita zuela hezkuntza sailak, eta gure ustez, eta hala transmititu genuen ere, Googleekin akordio bat sinatzeak ez zion jaramonik egiten hezkuntza akordioan adostutako horri. Izan ere, hezkuntza akordioan software librearen alde egiten da, hezkuntza akordioan datuen burujabetzaren alde egiten da, eta ikasleen datuen pribatasunaren alde egiten da. Eta beraz, guri iruditzen zitzaigun, Googleek baldintza horiek ez dituela betetzen. Hori dela eta, legebiltzarreko jardun normalizatu hortan, mozio bat aurkeztu genuen, hitzarmen hori bertan bera gelditu zedin, eta software librearen aldeko dekantazio bat nolabait egin zezan hezkuntza sailak, eta izan genuen eztabaida parlamentari hortan lortu genuen Euskal Eskola Publikoetan software librearen aldeko informazioa heltzea, izan ere eskola askotan ez dute softwareen inguruko informaziorik, eta orduan software librearen aldeko informazio hori zabaltzeko konpromisoa hartu genuen legebiltzarrean, eta beraz bete beharko du hezkuntza sailak, eta baita ere guretzako oso positiboa da software librearen aldeko pilotaje bat martxan jarriko dela. Hori guztia definitu behar da, pilotaje hori non emango den eta ze baldintzetan emango den, aztertu beharko dugu eta elkarlanean garatu beharko dugu, baina guretzako positiboa da gure herrian ere software librearen aldeko pilotaje horiek martxan jartzea ikastetxeetan. Beraz, iruditzen zaigu, izan genuen nolabaiteko iritzi ezberdin bat, bide honean bukatu duela behintzat, software librearen alde aukerak irekiko zaizkiolako ere gure sisteman. Aipatu dugu dena dene apirilean, lortu zuela Eusko Legebiltzarrak hezkuntza oinarriei buruzko akordio zabala, historikotzat ere jo zenutenan. Akordio zabal horik mantentzeko aukera ikusten duzu hurrengo hilabetetan zehar? Bai, nik uste dut horren lekuko izan zela astelehenean izan genuen bilera, ezta? Hezkuntzaz asko hitz egiten da, sare sozialetan asko hitz egiten da, komunikabide ezberdinek asko hitz egiten dute, eta alderdiok ere asko hitz egiten dugu hezkuntzaren inguruan, eta normala den bezala, 4 alderdi politiko ezberdinen artean sinatu genuen akordio bat izan zen, lortu genuen akordio bat izan zen, eta beraz, norberak akordio horrekiko iritzi konkretu bat edo zehatz bat izango dugu, akordio horren garapenaren inguruan ere, norabide ezberdinak izango ditugu alderdi ezberdinok, eta beraz, akordio hori garatzeko
momentuan gure arteko desadostasun batzuk ere izango ditugu. Baina nik uste dut desadostasun horien gainetik bi gauza importante gelditu zirela berriz dinot argi iragan asteleneko batzar hortan, alderdien arteko batzar hortan. Eta bat izan zen, ditugun desadostasunak lau alderdiak eta hezkuntza sailaren artean aztertuko ditugula mahai baten bueltan, eta irtenbide bateratuak aztertuko ditugula. Eta bigarrenik, konpromiso irmoa adierazi genuela lau alderdiok berriz ere hezkuntza akordio horrekiko. Eta orduan niri iruditzen zait, hezkuntza akordio hau, trantsizio baten hasiera besterik ez dela, luzera begirako akordio bat dela, urteak iraungo duen akordio bat dela, eta beraz, begirada laburrarekin ezin diogula heldu. Begirada luzearekin heldu behar diogula akordio honen garapen guztiari. Eta hori horrela izanik, hasieran gauden honetan, guztion arteko konpromisoa berretsi dugunez, iruditzen zait elkarlanerako aukerak inoiz baino handiagoak direla, eta hori da berrestu zena iragan astelenean. Dena den, astelenean egin zenuen agerraldian, adierazi zenuen sektore batzuek hezkuntza akordioa egonkortzeko nahia omen dutela. Zertan ari zeinen, zertaz ari zinen zehazki, izan ere Euskal Eskola Publikoaren alde egiten dutenek hor nonbait interpelatu eta sentitu dira? Bai, ez nik uste dut, eta hasieran aipatu dudan bezala, batzutan gaizki azaltzen ditugula esan nahi ditugulak, eta orduan inongo problemarik ez daukagu aitortzeko azalpenak berriz ere emateko. Nik adierazi nahi nuena da azkenengo asteetan batez ere, baina esango nuke akordioa adostu genuen hartatik ere, badirela sektore politiko eta mediatiko batzuk akordio hau desestabilizatu nahi dutenak. Eta sektore politiko eta mediatiko horiek dira alderdi politiko konkretu batzuk eta dira komunikabide konkretu batzuk. Eurak ari dira etengabean oztopoak jartzen hezkuntza akordioaren bide honi. Inondik inora ez nuen aipatu nahi hezkuntza eragiletza, hezkuntza elkarte ezberdinak, hezkuntza mugimendu ezberdinak, edo eta egon daitezkeen guraso elkarte, irakasleen elkarte, edo plataforma ezberdinak. Guk lanean ari gara etengabean hezkuntza komunitatearekin, hezkuntza komunitatea osatzen duten eragile ezberdinekin, lanean jarraituko dugu beraiekin ere, eta hezkuntza akordioaren bidea urratzeko eta etorriko den hezkuntza legearen prozesu guzti hortan, noski hezkuntza eragileak oso kontutan hartuko ditugu, eta baita Euskal Eskola Publikoaren alde lanean ari diren eragile eta plataforma guzti horiek ere. Baina berriz dinot, hau horrela izanik, bai iruditzen zaigu badaudela oso interes konkretuak eta alderdi konkretu batzuk eta komunikabide konkretu batzuk interes oso konkretuak dituzte hezkuntza akordionek aurrera egin ez dezan. Eta beraz, hori da astelenean helarazi nahi nuena, baina inondik inora ez nintzen ari hezkuntza eragileen inguruan noski. Euskararen gaiak sortzen du arrabotza batzuetan horrelako sektoretan, ezta? Hezkuntza itunean esaterako euskararekin lotuta zer da proposatzen dena? Zer aurreikusi daiteke, zer gertatuko da indarrean egun dauden ereduekin? Nik uste dut hezkuntza akordionek gauza bat argi uzten duela, eta da indarrean dauden A, B eta D hizkuntz ereduek ez dutela behar beste euskalduntzeko balio. Eta beraz, bestelako eredu bat proposatu behar dela. Akordio honetan lortu dugun adostasun politikoa izan da, eredu orokortu eta eleanitzun baten bidean urratsak emango ditugula, adostu duguna da ere, Euskal hezkuntza sistema osatzen duten ikastetxeek hizkuntz proiektu bat egin beharko dutela, eta adostu duguna ere da oso importantea hizkuntz proiektu horiek helburu bat izan behar dutela. Eta helburu hori da euskerazko gaitasunean Europako erreferentziazko markoan B2 maila eskuratzeko balio beharko dutela. Beraz, gure ustez adostasun oso importantea da izan ere 16 urte izandakoan edo DBH laugarren maila bukatutakoan Euskal ikasle orok euskera gaitasunean B2 maila lortzeko helburu hori lortu beharko luke. Eta beraz, nik uste dut, izan ditzakegun diskrepantzietan baino, adostasun horretan jarri beharko genukela fokoa, oso urrats importantea izan zelako hori adostea. Horra heltzeko tirabirak izan ditugula alderdien artean, inongo zalantzarik ere ez dago, baina nik uste dut, lortu genuen adostasun horretan sakontzea dagokigula guztioi orain, eragile guztioi dagokigula hortan sakontzea, eta benetan hori horrela izanik, lortu nahi ditugun ikasle euskaldun eleaniztunak lortzeko bide hortan, urrats garrantzitsu eta importante bat emango genukela inongo zalantzabarik. EH Bildu izan zen hasieratik lanean, hezkuntza itunaren alde, EAJarekin batera, zenolako irakurketa politikoa egiten duzue?
Bueno, nik uste dut EAJarekin batera akordioa lortzeko prozesua martxan jarri izana, edo beraiekin eta beste batzuekin batera jarri izana, ez gaituela harritu behar. Egia da, azken 8 urteetan egondako, azken bi legegintzalditan egondako hezkuntza sailarekin inolako hartu emanik izateko aukerarik ez genuela izan. Eta beraz, aldaketa bat somatu genuen hezkuntza sail honekin. Eta elkarrizketarako borondatea agertu zitzaigun lehenengo momentutik. Eta harritzekoa ez da ere, Euskal Herria Bilduko 21 legebiltzarkide dituen momentutik eta Eusko Alderdi Jeltzaleak 31 legebiltzarkide dituen momentuan harreman normalizatuak izatea. Eta hezkuntzan ere Eusko Alderdi Jeltzalearekin harreman on eta normalizatuak ditugu eta hasieratik ere izan genituen. Eta horregatik irailean, baina baita aurretik ere, hitz eginda genituen hainbat eta hainbat konturengatik erabaki genuen borondate politikoa agertzea, hezkuntza akordio bat lortzeko, dinamika bat martxan jartzeko Eusko Legebiltzarrean. Eta hala izan zen, hala hitz egin zen ere Alderdi Sozialistarekin, hala hitz egin genuen ere Elkarrekin Podemos Izquierda Unidarekin, eta beraz, hezkuntza akordioa lortzeko ponentzia parlamentario bat martxan jarri genuen, 4 alderdi hoien, aipatu ditudan 4 alderdi nagusi hoien adostasunarekin. Eta beraz, nik esango nuke harremanak normalizatuak direla alderdi gehienekin, eta nola ez ere Alderdi Jeltzalearekin. Hezkuntza akordioa lantzen hasi besterik ez zarete egin, aipatu duzun bezala, baina etorkizunerako bileretan eta negoziazioetan zenolako erronkak antzematen dituzu? Bueno, nik uste dut badugula erronka potolo bat, eta da, denon artean nola egiten dugun batetik akordio politikoa izan den hori, 4 alderdi nagusienen artean izan den akordio politiko hori, nola bihurtzen dugun ere akordio soziala, nola hurbiltzen dugun legebiltzarrean lortutako adostasun hori, nola hurbiltzen diogun jendarteari, nola hurbiltzen diogun hezkuntza eragile ezberdinei, eta nola hurbiltzen dugun ikastetxetara. Izan ere, markatzen ditugun hezkuntza politika horiek ondoren ikastetxeetan garatu beharko dituztelako zuzenean, ez? Eta hori nik uste dudela 4 alderdiok eta hezkuntza sailak dugun erronka nagusietako bat. Alderdion artean lortutako adostasun zabal hori, nola bihurtu adostasun soziala. Eta horren ondotik nik uste dut oso importantea dela akordioan lortutako guzti hori nola itzultzen dugun hezkuntza lege berri bat. Eta horretan ere, hilabeteak ditugu aurretik, hezkuntza sailak iragarri du urria buelta horretan, udazkenean hezkuntza lege berri baten proposamena helaraziko diola legebiltzarrari, eta beraz, baditugu hilabeteak alderdi ezberdinen artean, hezkuntza sailarekin harremanetan, baina baita eragileekin, hezkuntza eragileekin harremanetan ere, hezkuntza lege berri hori izango denaren zirriborro hori adosten apurka-apurka joateko. Orduan, espero duana da akordioari fidela izatea etorriko den hezkuntza sailaren proposamen hori, hala espero dugu, eta espero dezagun behintzat, sinatu dugun 4 alderdion artean, sintonia eta konfiantza nahikoa egotea, hezkuntza lege horri ekarpen nahikoak egiteko, benetan nahi dugun hezkuntza lege hoberena erdietsi dezagun, ahal eta sektore gehien. Ikoitz Arrese, Bilduren legebiltzarkidea eta hezkuntza idazkaria, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistan izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko